19. mendera arte, ezin dugu esan euskal probintzietan benetako eskola egitura bat zegoenik. Lurralde zatiketa, analfabetismoa eta landa eremuen sakabanaketak hezkuntza sistema zailtzen zuten. 19. mendean zehar, irakaskuntza estatuaren ardura bihurtu zen, eta euskal lurraldeetan gaztelania edo frantsesa ezarri ziren eskolako hizkuntza. Hala ere, laster sortu ziren ikastetxe propio baten aldeko ekimenak eta euskara erabiltzen hasi zen. 1896an, Resurrección Maria de Azkuek Euskal Ikastetxea sortu zuen Bilbon. 1917an, Miguel Muñoak Donostian euskaraz irakasten zuen doako eskola bat sortu zuen, 1936ra arte iraun zuena. Beranduago, Bizkaia eta Gipuzkoan auzo edo landa eskolak sortu ziren, ingurune lokalera egokituak. 1932an, Eusko Ikastola Batza sortu zen, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikastetxeak biltzen zituen ikastolen lehen federazioa. Gerra zibilak eta ondorengo hizkuntza zapalkuntzak ekintza horien desagerpena ekarri zuten. Hala ere, Elvira Zipitria bezalako emakumeek euskarazko irakaskuntza etxeetatik bizirik mantendu zuten, ikastola klandestinoak irekiko zituzten etorkizuneko andereñoak prestatuaz. Aldaketa sozial, ekonomiko eta politikoek ikastolen berpiztea erraztu zuten. Haien irizpide eta ahaleginak bateratu zituzten urteetan, federazioak sortu eta gobernuekin hitzarmenak sinatuz. 19. mendearen amaieran, industrializazioak langileen beharrari erantzuteko arte eta ofizio eskolak sortu ziren. Eskola hauek udalek eta diputazioek bultzatuak izan ziren, curriculumak inguruko beharretara egokituz. Bizkaia eta Gipuzkoako eskualde industrialetan ugaldu ziren, Araba eta Nafarroan gutxi ziren eta elizak kudeatuak. Ikasleek 12 urtetik aurrera eta oinarrizko irakurketa eta idazketa ikasketekin burdina, egurra eta harriaren ofizioak lantzen zituzten. 1912an sortutako Eibarko Armeria Eskola prestakuntza teknikoa eta praktikoa uztartzen aitzindaria izan zen eta ospe handia lortu zuen. Lehenago, 1540an, Oñatiko Unibertsitatea izan zen lehendabiziko euskal unibertsitatea. 1842 arte funtzionatu zuen eta 1886an Deustuko Unibertsitateak eman zion segida.